Ikuslentzule janarion maitale ongitorriak Nafarroko janariak saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebista Etxalarrera hurbildu da eta Etxalarko usategia eta uso izeri buruz hitz egiteko Laura Elizagoienekin geratu gara. Hemen Elutza jatetxean usoare prestatuko dugu norekin Pakitekin. Hori dena gaurko Nafarroko janariak saioan. Ez galdu zatozte, hasi berduko da. Eta bentzik gaude Laura Elizagoien Etxalarko usategietako gida, ezta? Horixen, bai. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Bai, zueri, gonbidatzagatik. Eskerrik asko nitz. Konta eguzu pixko bat, Etxalarko usategiak eta noiztikan dauden? Bueno, berez, Etxalarko usategietako sarezko uso harrapaketa, ez dakigu seguro noiztik hasi zen egia erran. Badakigu, beti erraten dugu 600 urte baino gehiago dituela, baina zehazki ez dakigu noiz. Orduan, hasierari buruz, daukagolako kondaira moduko bat, kontatzen duna, gaudena kasualidadez hasi zela, iza mota hau, kasualidadez hasi omen zen, Ibañetako gainean, Orreaga inguruan, eta kondaira berez, dio, hartzai bat omen zegoela mendian, bere erdiak zaintzen, eta ikusten zuela nola pasatzen ziren usoak. Orduan, joku bezala, hartu zuela harri bat edo makil bat, eta bota zuela usoan azpira. Orduan, konturatu zen, makila botatzen zuen aldiro usoak beruntz egiten zutela, eta joku hortan ari zela, handik apaiz bat pasatzen omen zen, eta apaiz honari okurritu omen zitzaion, jake altuera gutxiago antortzen diren, sare batzuk jarri, eta itxuraz hortik hasi zen poliki-poliki iza mota hau. Orduan, hau da, izatzeko modo desberdin bat, ezta? Hori da. Hau da azkenean, gizakiak bere denbora libre hortan nahi gabe atzeitako gauza bat, baina karo denbora hartan jateko behar balima zenun, etzen orain bezala supermerkatutara joan ta hartu, baizik eta mamartxiola buruari eta hortik hasitako... Sormenaren nola baitire landu batzela, ezta? Hori da, bai, eta hortik heldu den gauza bada, bai. Konta eguzu pixko bat, zer nola egiten den egiza hau? Berez, egiza mota hau egiten da, lan taldean egiten da, 12 usazale daude, zeberaiek ez dire iztariak, usazale izena hartzen dute. Orduan, daude 8 usazale trepetan, direla olako 20 metrotan dauden dorre batzuk bezala, batzuk metalezkoak eta bat harrizkoa. Orduan, 8 lagun daude dorre horietan, usoak izitzen edo usoak bideratzen. Orduan, mendiak berak daukaolako enbudu forma bat eta trepa hauek daude enbuduaren bi aldetan kokatuak. Orduan, daude alde batean edo magal batean daude 3 trepa eta bertze magalean daude 5. Orduan, trepa hauetatik batuzte erraminta batzuk, txatarra, dela honako trapo hau eta hemen dauden paleta hauek edo makila hauek. Orduan, izitzen duzte usuak txatarrakin, izitzen dute, hori da, moitzen dute, soinu egiten dute, oihu egiten dute aldi berean, orduan, segun zeinek oihu egiten duen, izitzen dire alde batera edo bertzera, orduan kontrolatzen dugu teorian norabidea, eta paleta botatzerakoan berriz altuera jaisten dute. Orduan, bi erraminta hauekin joaten dire poliki-poliki sareak dauden lekura usuak bideratzen, eta enbuduaren puntu estuenean sartzen dire, daude sariak, daudela 6 sare, 20-25 metro zabal eta bertzain bertzeko altueran dire, eta hori daude olako 45 graduko angulo batean kokatuak. Orduan, hurbiltzen balin badire, lana ongi egin balin badute, usuak daudelekan puntu hontan, sarea botatzen dute, eta gelditzen dire harrapatuak lurra eta sarearen artean. Orduan, estrategikoki jarrita daude, denak? Hori da. Azkenean lan elkarrekin koordinatuak egon behar dute, denak lortzeko bideratzea usoa. Hori da. Eta hartzen duzte sare azpian, berez hartzen duztelik bizirikan daude, gero ateitzen duzte banaka-banaka saretik dela horako zulo, 8 zentimetro karratuko zulo batzuk ditu, gutxikite beti, orduan ateitzen duzte usuak banaka-banaka, altxatzen dute saria eta hori errepikatzen da behin eta berriz. Hori zarentzen pixkotola labur bilduta egiten dena. What we're hearing now isn't part of some vast conversation. It isn't a war whoop. It's a sort of call, a signal sung from France to Spain. It has to do with pigeons. There they are.
Believe it or not, those pigeons are flying directly over the regular smuggling route. They do it every year. Every day, more than 1,000 people smuggle something or other across this border. I don't know how many pigeons there are up there, but I can assure you that smuggling is the biggest industry in these parts, except during the pigeon season. These are German and English pigeons, very orderly and methodical pigeons, and they turn up annually at this border, just at this time, just here, where the Basques on both sides, working in perfectly illegal and harmonious cooperation, catch them. Catch is the right word, too, because here pigeons aren't shot at. The rifle fire is only a sound effect, produced by that long strip of cloth on the pole. This saves ammunition and persuades the impressionable German pigeon that he is being shot at. Those wooden discs, suggesting at the same time that he's being chivied by hawks. But in fact, he and the rest of his flock are only being rounded up and corralled. A maneuver of the highest intricacy and beauty that begins in France and ends in Spain, where the birds are netted out of the sky like fish. That's a Basque invention. Etxelarko usategiak eta leku berezi batian daude. Konta duzu pixko zeren eta hemen mugan gaude, Frantziko mugan, ez da? Hori da, bai, eta gainera usategien prozesu erdia Etxalarko lurretan egiten da, eta bertze erdia Sarako lurretan. Zer nolako harremana duzue Sarako biztanleekin eta... Egia erran, nik nerez, espaziren usategiak ez nuke Saratarrik apenas izautuko. Eta usategi esker, hor sortzen da olako harreman bat, eta izautzen duzu jendia. Azkenean, beraiek ere ohitura dute etortzeko, eta bazkariak egiten dira elkarrekin, zekaro guk hemen usategiak ditugu, baina hori egiten da akordio bat beraiekin, zekaro gu beraien lurretan lan egiten dugu. Orduan egiten da hitzarmen bat, beraien lurrak erabiltzeko hortarako. Berez, usategiak mugaz lehenagoko historia bat dira, baina justo muga jarri zenean, erdian jarri zen, eta gaur egun akordio hori egin barra da. Otordu egiten bali dire, orduan seinale eta erlazio ona dela. Ez egin otordurikan ez lehok egiten. Bai, ez egia. Hor otorduak dire oinarrizkoak. Bai. Betze bat, Laura, zenbat urtekin hasten alda horrelako jarduretan, horre izatzen edo familiko gauz bat da, nola funtzionatzen du? Berez, gaur egun nahiko lan dugun 12 laguneko talde hori osatzeko, ze bakoitza bere lana du, bere 8 orduko lana, eta hau da 50 egun egunero. Hau da, urriaren batetik azararen 20 bitartean, ez da asteburutako lana edo zuk nahi duzunean, baizik eta hor egon behar dire egunero 12 lagun, goizeko 8-tatik, iluna barko 7-ak arte. Edo mintatzen alda edo nola? Bai, printzipioz bai. Normalki izaten da tortzen dire aurtan igual, jakin edo pixko bat hor ikusten, josteetan, saretan, saiatzen gara pixkotola gustu hartzen. Gero gazteetan ikasten ari direlik, tortzen dira asteburutan, poliki, eta baten bat gustatzen zaiona, gelditzen da jantzina gora. Izen hori? Bai, hori pixkot gustatzen zaiona edo aguantatzen duna, azkenin pazientzia handia behar da, hainbertze ordu pasatzeko. Eta hori, guain dagoen jendia batzu bai bada, jubilatuk taula, baina badago gazte jendia esfortzu handi egiten dula, hartzen ditu opor guztiak horrat joateko, gero segitzen dutela turnoakin eta puzle pixko bat, baina adin guduzetako jendia erraten alda, bai. Hemen bi motetako ehiz egiten da, ez da? Hori da, bai. Aldatetik badaude puestuak, hori da. Eta bertzealetikan saretan egiten den ehiz hori. Hori da. Konta duzu zer nolako desberdina dagoen edo ze... Bai, berez, daude hori, zuk erran duzu bezala, bi eiza modalitate mendi berdina. Orduan, hauniz jendek bai uste du dela gauza berdina, baina egiazki dire bi talde arras desberdinak, interes arras desberdinak dituztenak. Hau da, usatzale behar dute isiltasuna, pixkoat beraien engainu edo egiteko, egin behar dute hori justo momentu batean, usuak izitzeko, eta hori isiltasun hori behar dute, eta eskopetak berez, soinu egiten dute. Eta eskopetak bai probesten dire usazaleak hor daudela, ze usuak altuera bajoan tortzen dire, baina ezin dute nahi dutenik tirorik egin. Orduan, da harreman pixkote komplikatua, baina idea da korneta honekin antolatzen direla bi taldeak. Korneta hau dauka usazale batek,
Orduan, ikusten duenean oso bando bat heldu dela, jotzen du korneta bat, tut, eta orduan ehiztariak edo atzean dauden 20 eskopetazko postu horiek isilik gelditu behar dute. Preferentzia ezin dute tirorik egin, hori da. Orduan, hasten dire usazaleak beraien lanean eta bat, eta ja, beraien prozesua bukatu denean jotzen du bi korneta tutut, eta orduan, atzean daudenek probesten duzte sare gainetik edo bazterretik pasatu den oso guziak. Orduan, saiatzen da pixko bat alik eta hobekina antolatzen bi taldeak, baina egia da ez dutela deus ikustekorik. De hecho, usazaleak... antolatzen du bat eta beste? Hori da, usazaleak berez da ekimen pribatu bat, gaur egun familia batek kudeatzen duena, familia honek antolatzen du 12 laguneko usazale talde hori, eta bertzaldetikan eskopetazko ehiza udaletxeak kudeatzen du, enkante bat egiten du iraila hasieran, enkante ireki izaten da, nahi du nahi joaten da, eta ordaintzen du puestua sasoi guzirako. Baina berez dire bi talde arras desberdinak, lehen eskopetarik etzegoderikan zauden bakarrikan sariak, gero eskopetak hasi zirenean gainera itxuraz, karo, lehen etzeukan edozeinek eskopeta bat. Orduan, badaude idatziak, etortzen ziren hasieran, igual erregeak, pixkoat nivelan zeukan jendia eiza egitera, zera bat, baina, karo, gaur egun, deazabaldua dago. Hori da. Orduan, hasieran, joan zen poliki, baina gaur egun, 20 piku, ez dakit seguro zenbat puesto daude, eta hor daude atzekaldean probesten duztenak saretik eskautzen dira. Baina bat eta bertzek ez dute deus ikusterik ez antolakuntzan, eta ez gero kudeatzeko garaian. Hori da. Elkarrekin duten bakarra da, leku berdinan daudela, eta berez usoak hartzen dituztela, baina bertzela arras desberdina da. Erran dugu zu gida moduan eta itzen zarela lanean, konta eguzu pixko bat sare sozialetan eta sartuta zaudete, eta nun aukeratzak aukera edo eiza mota hau ikusteko eta... Berez sasoian, urriaren batetik azaroaren 20 antolatzen ditugu bisita gidatu batzuk. Hasi ginen, guen dela 2003an hasi ginen, ja urte desentera unkitugu. Ideia zen pixko bat, lehen erran ditugun bi talde gaiz aparte, 3. talde bat zegoen, zela jendia etortzen zena ikustera. Ze beti interesa piztu du eta jendia joan da. Mio, ez da plaza bat edo joatea zerlazun nahi duzun moduan, hor minimo bat antolatu egon behar du, ze, jendia joaten malin bada sareantzik goizarik egin. Baldintzat batzuk dire bete behar dira, ezin dela edozein modutara horratu hurbildu. Hori da, orduan, aldi berean nahi genuen jendiari erakutsi zer egiten genuen. Orduan, ideia horrekin, hasi zen pixko bat, bisita gidatuen ideia. Hau da, jendiari erakusten gineon, azaltzen gineon, nola egiten zen, zer egiten zen, zergatik egiten zen, pixko bat, hango berezitasunak edo esplikatzen dizkiogu, bino, aldi berean ez dugu eiza oztopatzen, Hori da, errespetatzen dugu. Orduan gu bizitetan sartzen gara, normalean jendea sartzen uzten ez dugun lekura, baina isildu bardenean edo gorde bardenean, gordetzen gara eta saiatzen gara ez oztopatzen eizia. Horiekin lana hori, ez da? Hori da, orduan egiten ditugu bizita normalean asteburutan, eta beste egunetan, jartzen ditugu 10etan eta 12etan normalki, bi pase, jendeak deitzen du telefonoz, gelditzen gara beraiekin, eta hori ordu bat erdiko kilometro bat inguruko ibilbide bat egiten dugu, esplikatzen dugu jendiari pixko bat zer diren etxarrarko zatiak eta nola egiten duten, eta momentuz jendia konten gelditzen da. Seguro gaina leku zoragarria da, baitere ikusteko eta? Bai, berez jendia joaten da librez ere, azken zu bizita bat egin duzunean badakizu ze pasatzen den, eta joaten zara, badago jende honiz joaten denan egon, espetu usuan noiz etorko diren, eta tokatzen denean, mirilla batzutatik ikusten da nola teitzen duzten usuak saretikan, nola idiren oiuka, eta nola lan egiten duten, ez? Aukera hori badagoela baita, ez? Bai, hori da, bakarrak azu lehenbizko aldean joaten zar, daztakizu deu, sumatzen duzu oiua, sumatzen duzu tensio bat, daztakizu ze pasatzen den. Orduan, behin bizita egin duzula, gutxi goiti beti bakizu ze pasatzen den, eta hortik ja... Kartelak ere badaude jarriz ezin dela buruzu, ezin dela hortikan pasa, beti errespetatu behar dela. Hori da, ze azkenein jendia, ongi dago ibiltzea, baina beti ere preferentzia dauka izamota mantentziak. Orduan, kartelak errespetatuz beti, eta isilik jazten duen momentuan isilik egonez, eta pixko bat, errespetu pixko batekin, ongi etorria da jendia bai. Laura,
sare bakoitzak ere bere izena izanen du. Bai. Berez, hemen ditugu 6 sare, eta pixkoa lekuan arabera bakoitzak bere izena du. Orduan daude lepo batian bezala, dire zuaitz lerro batzuk, eta zuaitz lerroien tartean lotzen dire poleak eta lotzen dire sokak, eta izenak izanen ziren, segun ondi behitzen duzun, La Caña, Lutxa, Miarra, Kalauma Monua eta Fortuna. Bakoitza badu bere izena, horixe. Orain Lutxa aipatu duzula eta gu nola ez, plater goxe bat prestatuko duzeren eta etxalaren Lutxa izena duen jatetxean gaude, eta guazen, nola ez, uso goxe bat prestatzera. Guazen, eskerrik asko honitz, plazer bat izan da zuri entzutea. Berdin. Eta ea noiz ikusten genuen bereiz. Bai, hoxe, eskerrik asko. Izan hori, guazen gu prestatu behar dugu plater goxe hori. Guazen. Akita! Hola, egunon! Ahi zera lantalan, egunon! Mentxen, prestatzen ja, egiten dugun guguekin heldu zera? Bai, Pues venga. Ni gaur zure pintxi zaren naiz? Baduzu nireteko lana da, nola? Bada, bira, zegoz baditu. Bada. Jazten dut txaketila, Vale. eta esten gara, bai? Venga, pues, guatzen, hasi behar dugu. Bueno, Pakita, prest gaude biek lanin hasteko, ezta? Agitzongi. Konta iguzu pixko bat, uso on bat egitiko, ze osai behar dene. Bueno, pues lehenbiziko egin behar dugu, lehenbiziko lumatu, Bai, gero paratuko ditugu gero, osagaia dire sagarrak, bai, tipula, bai, zanahoriak eta baratxuria. erki. Eta gero, ardo zarra, izaten direna botilak hor gelditzen direnak itxeetan, eta zarrak nik dena probesten ditut hori ardoantzako. Zenbat eta zarra gut, ordunto bekio. Ordunto bekio. Eta gainere, nire ohitura da Nikola ikasi nun, aspaldin, iten dugu dena paratu hau arratxian, eta ondoko egun arte utzitzen dugu mazeratzen. Aha, osea, gaba oso uste dugu Gau mazeratzen? osua bere gauzakin, bere ikinta guritut, usua gelditzen da, ego tiernua barrendik. Lehenoko itura zarra dira, eta nik hori ikasi dut, eta horra segitun behar. Ongi funtzionatzen alimudu, Bai, segi horretan, bai. ez da? Bueno, orduan hasiko gara pixko? Hasiko gara lumatzen badakizu. Ah, bale, venga. Hala, venga. Venga, iziar, inbertigu lumatu. Erki. Hala. Erraixak dire, Bira, Bai, poliki, poliki. Petxoko lumok bai eskentzen direla. Oi, baten dire denak, aitz erraixak. Zerra manizun. Zu bakizu txisti hori, nola den, lumatu eta, bai, lehenbiziko hiltze eta ero lumatu betiko txisti, ez da? Hori da. Zu, luma hori usu hauek, orain lumatzen ari garen usu hauek, nondikan datoz? Ok, usati egiten, hartzen diren usua dire. Bai. Adibidez, joan den urtean, joan den sasoian, hartu da pila bat. Bai. Eta, goera honetan, COVID-ak intako medi, pues, ez da zandu zintzen etorri jenderik kanpotikan, eta, izan dugu suertia, haitu gara, egin ditugu denak horrela lumatu, prestatu, eta baita ere, saldu indugu prestatuta urten pila bat. Naiz eta COVID pandemia izan? Bai, egin dugu prestatu, eta sartzen genituen konserban, botetan, eta agitzen gizaldu dugu. Jendi ez dela helditu usua jangabenik, ez da? Ez, ateri da dena, joan den urtekoa ateri da. Uste minua hitzez gehiago saldu duzuela, ez da? Bai, aditu gara egiten pila bat arte. Bueno, dena laguntza da, zertikan egondu gara hilautik deusein gabe, eta bueno... Dene itxia zenokatela, ez da? Bai. Bira, ikusten zerraxa da, eta ze polita gelditzen den. Gero inen ditugu denak erre, azkenoko lumatikio dena, eta garbiak geldituko dire. Zemat urte daramazkizu usua prestatzen, Pakita? Agitza honitz. Bueno, ni lehenetikan, gazte-gaztian itzelikan hasi nitzen lanian beran. Oroitzen naiz, nik ikan nitzen eta, bai. Erratzen alda, Matxarena jatetxean oroitzen ziren? Bai. Oroitzen naiz? Pues, han Palmas Matxarenakin ikasi nun, bere ni banun, nire amata beti izan duzuten ohitura egiteko, baina Palmasekin prestatzen haitzen nitzen haunitz. Eta nik hango kostumreik egitzen ditut, egiten. Igual egiten dut. Mantentzen zu... Bai, lehenoko, nik iztiot ematen ez txokolterik, ez oaingo gauzak dituztenak, nik dena gauza naturalakin bertako gauzatik.
Gaina saiatzen zaela bertako gauzak bai, erabiltzen. albalima da bai. Albalima da bai. Eta hortxe, ikusten duzu zer erraza den, Bai. baina, bueno, badula bere denbora eta bere egiteko, baina, Bai, bueno. pazientzi pixkotik Bai. egitela. Oitura dugunak, bai. hau izaten zen, solasaldi bat kontuko modu Bai. Eta leheno gura matxitok aritzen Hori zen da. arrosario errezten. Guk bertze Guk klaseko telebisionia. arrosarioa Guk esaten dugu. telebisionia, jartzen gunun. Bai, hori izen da. Nahi eta nahi ez jateko lomatu barra, ezta? Pues altxe da. Hemen ez zira Altxe da, betzerikan. hemen ez da betzerikan. Unek desberdintasuna du, hori, oilaskua eta bai ura berun sartu behar dela, Bai, lomatzeko? bai, inonek ez du. Usua eta hiri bat ere zirela. Batere. Sartu behar. Hau, oilagorra, denak egiten dire, dena korrela. Poliki lasai, zetik bertzela larrua egiten zaio ondatu, Bai, bino bira ze larrua, ze fina duten, ze poliki ziongi, ezta? bai. Gainere, hemengo usua, zaten da usua hundigua, Bai, generalian beste lekutikan ekartzen dutelikan Nabaitzen da, ezta? Bai. Hemen usua gainere jazko urtean usua ederra etorri zen. Ez Ja. dakit ongi hasia zen, oze, bai, ederra etorri zen. Hornitua. Bai. ongi jana, ezta? Ba, ala ematen zuen, ez dakit. Paparuak eta dena ongi Bete-beteta ez bete-betia, zezatela. bai, eskurrekin eta... Bai, batzutan eskurreta ertzen dire, Bai, eskurrak eta baita ere esaten dute baratxan gisa, Bai, beste produktu mendian esaten den gauzak, jaten dituzten hartua ere baina hartua gutxiego, mino, bueno, eskurra, adibidez, eskurra eta bestelko pita berde bat, ez dakiz esaten duten, jaten Ja. dutena, hor landasen alderat eta jaten gelditzen dire, bai. handiko naterekuan eta hango, Zenbat dozena uso sartu dire aurten? pues, ez daki seguro, mino, eunta amazazpi dozena do, ez daki Bai. seguro zenbaten. Ni familia badutan haitzen dena lanean, denak handitut koñaduk eta hilobak Bai. eta... Usoto egitean haitzen direnak. Bai, haitzen direnak. Adibidez, nire ni hasi nintzen hemen ostatuan, Bai. orain dela hogeita 6 urte, buste bat Bizi urte. guzia, ez? Erratiko Bai. modun beti ostalaritzen Bai, bezala bai, dagoen, bai, ezta? bai. Eta hemen hasi nintzelikan, Bai. lehenago hau zen Bas Salvadora. Bai. Eta nik hartu nulikan, ni pentsatzen nuen, zerbait paratu bat niola, hemengo zerbaiten izen, erreka baten izena, edo, Bai. bueno, nahi nuna. Orduan zuk jarritako izena Bai, doka, bai, betetzen. eta nahi nun zerbait ere hemengoa, eta, bueno, ni familia denak usazaliak izanez, Bai. pentsatu nuen, eta zerbait epatu behar dugu hori, eta, ai, pues, bira, badut amistadi hemengo herriko erreterakin, eta Bai. separatzen aldugu pelio hemen itxian izenari zerbaitera hola aldatzeko eta. Bai. Pues paratuko dugu zerbait iruditzen zaizu zerbait ere usazalian tari, eta bai. Eta zein paratuko dugu eta, bai, igual edozi, zuk erraten duzuna eta. Hasi ginen horrela pixka eta elutza. Elutza. Eta, pues, hemen txangelitu da, elutza betxetikan etorria da. Bai, aiztin galdetu digu, Laurari, ze Ah. izenak dauzkaten, sari bakotxak, Bai, eta eta bat bada elutza. Elutza. Bai, handikan heldu den izena da. hori da gainera ustez garrantzitsuna, Bai, pixkat, ez? garrantzitsunetikan bat. Aha. Bai. Eta hor txangelitu da bere elutzakin. Zer Eta, ondo, zer claro, ondo. elutza paratuzkero egin behar da usua. Gaina etxalarrin Bai. usua ez prestatuzkero ez? Asunto txarra. Bai, Hemen ez. inber da, bai. Eta jendia etortzen da, bereziki sasoian eta hori, eta gero sasoiare da onjuanak ere, Bai. Tordun iten ditugu onjua balin bada menpin, usuakin batin saltsarin hasten dugu onjuak. Claro. Bertako sasoiko gauza. Claro, salsa horreri ongi doakeola Bai, onjo batzuek eta usua onjuakin ahitz, ongi, ez? ongi tortzen zaiona da. Bai. Bikote politekin dela, ez? Bai. Gauza ona, eta jendia tortzen da kanpotikan, eta jate errepikatzen te urtero. Seguro bai, ez? Bai. Gustoko duen Bai. plater bat da? Bai.
Osatzen dire egala puntak eta... Aioik, alikatik indo. Bai, egiten dire... Usazaliak egiten dituzte, badute maina... Baian, esperon daude mitiarten, ez da? Hori zen, eta egiten dituzte momentu batian. Arteixa bide gauzateko. Bai, ez da? Bai. Guain gainere galdetzen dituzulikan eta eurik ekartzen dituzte jalumatua, garbi-garbiak. Eta guretzako da eskua garbitzia, bueno... Ikagarri ez dirudi, baina denbora... Bai. Leheno egiten genuen dena, guain geruta hastia gutxigo dugu, ez dakiz egiten dugunak. Bertzak gauztan solasakin joaten zaigu guna gehiago edo... Ez da solasen izan ere, ez? Ez, bueno, etxe batien beti, lekuotan beti bada lana. Zu elutxako sukaldari ezara? Bai. Ez da? Eta erranduzu sukaldaritza munduan, urte pila bat dara mazkizula. Bai, ahitzonitz. Eta zuri zer daula gehien gustatzen zezuna prestatzea? Niri gehiena. Hainbat gauzin nintuzu, baina bat beti denik ere, horlako guztu gehiago, edo xarma gehiago aurkitzen diozuna, edo... Nik gustatzen zait, berdura prestatzea baitare. Bai. Salsak, gustatzen zait, salsak. Eta salsak eri nionik ematen diot nire... Tokia. Bai, ez dakit, asmatu egiten dut nik ez dakit. Bai. Gustatzen zait gauzak goxatzia edo batzuk ere, Mimo gientala zaitia. Bai, nik gustatzen zait gauzak gainere goiz-goiztikan paratu, eltzariak eta hilargorriak. Jendia pila bat etortzen da hilargorria jatera. Bai, bere sakramentu kintateratzen dut. Bai. Itzen ditut odolkiek eta dena labien erre, xuku, eta eltzaria, garbila, berdurekin goiz-goizti paratu. Bai. Saltza logilo dikin mitarte hortzen bielkaldian paratu. Mantxo, ahitzongi, ateitzen dire. Seguro bai, Bai, dire gauzak gu beti txiki-txikitikan ikasi dugunak egiten, eta gauza errasak, eta gauza onak. Onak. Bai. Betiko sukaldia ez da? Beti errandutena, betiko gauzak onak direla. Seguro bai, ez? Bai. Hau pesatuko du zutik? Bai, pesatu erkutxu. Bai. Hau inen du orduan, momentotin, suan pixkoet pasatu, luma txikiok eta kentzeko eta garbi-garbi ozera, ez da? Horixe. Hori nintu, batola luma xiok, dena estiro. Ikusten gelditzen da dena... Garbi-garbi. Garbi. Ikusten dena, xuko dena. Jendiak ez daila rautu deusere... Bai, bihar ez dena paterin, ez da? Hoiz. Bale, bas. Bueno, orain goazen ja... barazkiek eta prestatzera, bai? Bueno, Pakita, ja usuk garbituak, res daude ja azteko, barazkiak eta puiskatzen, eta zer behar den... Hoizen, oain prestatuko tipulak, zanahoriak, sagarra, baratxuri, dena prestatu behar ditugu eta behar ditugu denako. Eratzen zenun, beti denik segitzen zula errezeta berdina, erabiltzen? Beti, nik hola ikasi nun, eta... Eta hola segitzen duzu mantentzen? Bai, sukalde berriotan eta hori egiten dituzte beste modu diferenteterat eta gauza pila bat, minio hemen lehenoko tradizionaleko oiturako ez dakiz zer den. Segitzen duzu berdin mantentzen? Ni beti bezala segitzen dut. Sagarra ere, zindu berko dugu, erriko ez da? Hoixen da. Generali egiten dugu tipula bat, edo bat erdi uso bakotxentzako. Jugosoa izan daila. Erki? Holas. Sagarra, dozen sagar? Ez, egiten ditugu reinetak eta golden erdibana. Igual, inbar ditugu 6 uso, egin ditugu iru. Iru reineta eta iru... Bada dulzia eta bertzia badu pixko bat azitasun bat gehiago. Bai. Ez dakit, nik hola ikasi nun, ez dakit egiten eta segitzen duzu berdin, ez da? Bai. Sagarrak egiten dio salsa goxatu. Eta bildu, egiten du tipulan eta hori goxatu. Bai. Eta nola egin behar dugu hau, den horrela prestatu. Bai. Eta utzi behar dugu gaurtikan biharrerat
mazeratzen. Gaua eta oso osua. Gaua bat oso osua. Bai. Gero petxuga eta hori denak, iten dire denak Xamurtu. xamurtu, egiten da. Eta usua bera petxotikan iten da, egiten delikan, idekitzen da izogo, Bai. eta gelditzen da tiernoa barrendik. Zu, Pakita, sumatzen da, noizen uso gaztia edo uso zarra? Bai, pila bat. Zertan abitzen da? Zertan, zuk egiten nahi delikan, behar Bai. ditu 2 ordu terdi behinpin. Bai, eta hortik pasatzen da gero. Eta begitzen duzu petxo alderat, eta espada hasitzen Ziztatzen idekitzen, duzu likan pixko, eta batzuk gogorra eta oka amatxi dire. Amatxi, bakatxi, amatxi edo zozi zer, Bai. Ja. Nire senaran atxak, nire atxa erruak erraten Bai. zuen beti, ura beti baserriko jendia erraten zuen, zun nomatzian begitu zenbat kolare ditu. Kollarik Kollaria, bai, badituzte koloriak, Bai, usuak otxian, bai. eta Lepoldian. bai, lepoldian, eta horiek zenbat Markatzen kolore zuen zituzten, zenbat, erraten bai. zuten zarra zien o gaztia zien. Bai, ba. Hori bai Bakarrik, ikurrak sekula entzun. bai. Hala erraten zuen, eta egia esango da, zertikan, ez dugu kasorik egiten gauzoik ere, izaten dute difentzia handia batzotikan Bai, bestzera. ni betiradik aditu dut, ba hori ez, gogortasun edo Bai. xamurtasun horretan, eta beti, bueno, gehiago kostatzen zena, ba hori zarra Bai, izaten da, difentzia handia izaten da Minon, batzotik kollarin ez bestzera. duen sekula entzuna. Bai. Begitu horremen da kollari eri. Hala, horrela xen. Vale, horrela, ez? Aparatu dugu bira. Bai? Ze guatzi aparatu dugun dena, Ederki, bai. goxo den horrela paratzen dugu. Orain beharko dugu baitere. Bai. Eta Arriba. oain paratuko dugu, usuak beti paratzen ditut nik, buruz beti, betxua beti. Vale. Beti. Hola, paratzen ditugu dena garbi-garbila, buruz beti. Hola xen. Hainbeste urteen poderioz edo zenbat uso prestatu dituzu. Ba, pila bat. Hau ez dakit. Ez dut kontorik erabiltzen. Nole damin kontua. Ez. Nole damin, hori ezin Bai, da ez da. Hola, gatza pixko bat ere emango digu. Bai? Zonaldin izan da norbait ezuna probatu Pakitan usorik. Bai, izango da. Seguro izanen dela Ja. hori, beti izanen dela. Bota Ja. ardua. Eiza gustatzen zaionari, Bai, hemen jendia gustatzen zaio. Eta gainera eizi haunitz ibiltzen dire. Eta olillo Bai? ona, albalimara virgen otikan, Eta, bai. ona otikan, ongi xamar. Eta ura pixko bat. Bai. Mendut prestatze. Hola pixko bat, ikusten duzu Bai. nola usuan erditaino badugun, badun hori. Eta hau utzitzen dugu bai, bihar arte. Gaba tososu Gaba ososua bere honetan, Bai. eta une berak izaten du usaila fuertegoa, Bai. eta gero egiten delikan izaten da suabegoa. Honek mazeratzian egiten du goxatu gauza. Eta gero, surat. Aritzen bi, orduan demagun uzten dugula gaba Hau tososu. gabozu utzi behar du kamaran, Bai. hola dagoen bezala, eta bihar goizian paratuko dugu egiten. Aritzen bi, badakizue gaba tososu utzi eta hasiko ginekeia Bai, suko kontu bai. ezta? Gero 3 ordu, 2 ordu terdi, 3, hola, bihar Segun ditu. eta Bai, zen nola den, nolako hori usuak xenda. aurkitzen ditugun, ezta? Hori xenda. Baina hiru ordu terdi ez dizkigu inortik Ez. Naita Hau ez da priska itxeko, hau behar da lasai lasai. Mantxo? Mantxo, eta hori egiteko. Gero Bai. uso ateri, Osu ateri, eta bai. hor daukagun saltsori pasatuko Dena genuke. pasatu behar da makinan, o nahi Bai. duzun bezala, eta gero platera. Ni gauz bat beti ikasi dutena da, Bai. usua teitzeko behar dela platera, eta kasula ozu zertan nahi duzun presentatu, Bai. berua. Beti berua. Beti berua, platera behar du berua. Usua ez dela hotza Hotzu ateri, edo ez, etelateri, beti berotasuna platera beti ateri. berua, beti. Hauxe da. Horiek dena beti mantentzen duzu, egiten du, Bai, berotasun hori. saiatzen gara beti gauzoiek segitzen betiko Aiztin modua. erran duzu, baita prestatu dituzula pandemia gara Bai, honetan, bai. hainbat uso eta Bai, saltzeko, baina pototan, ez da? fototan, bai, Ja, hemen egin dugun Bai. errezeta hori, bai, ja duzu pres, bai. eta Da berdin saltzeko, berdina, ezta? hau egiten dugun bezala. Berdin berdina. Hau egiten dugu, gero, baino marian kontzen dugu, Bai.
ordua eta 20 minutu ongi itxeko, berak hartzeko beri, eta honek nik ez dakit zenbat denbora iraunen du, zirek honek ez du konserbarik handeuz ere konserbat dena naturala da, baina, bueno, sasoin ja nahi dunak momentuan, pues aurten bezalko urtiakin, pues aitzon jateri da. Edo izan duela aukera? Hau, izan duela aukera, benpin, bai. Elutxako usu bikainau jateko modu bat zegoela, ezta? Bai. Eta erranduzu ikarizko arrakasta izan dela? Bai, izan du da, aitzon jateri da, eta, bueno, gu konten. Zuek urtia salbatu zu horrekin? Ba, pues bai, egia da baietz. Usua, bai, botatuz eta horrela salduzu. Bai. Ba, posten izan mitz, ala izan balimo da, eta honek egin dituzula, eta india gustuko duela. Aber gustatzen zaizuen. Ikarra benetan, bai. Eskerrik asko, bai. Bueno, orduan lehen erranduguna, gaua tosu utzizkero, eta hurrengo egunean, 3 ordu terdi inguruko denbora kontuz, lortuko genuen guk nahi dugun, ezta? Bai. Orduan zein dugu ja, plateratu eta jenderia pixkotera, Bale, aitzongi. Bueno, pues. Seiateko gara, venga. Plateratu behar dugu, bai. Egin behar dugu, hau bero-beru bat dago, guztu duzun bezala, oa paratu behar dugu usua. Paratuko dugu, Ara. Osen dago, ja, bero-beru bat. Osen, berakutzen duzu petxu eta dena nola. Bali bagin itxun, sasoia bali bazen, onjo batzuek geratzen ditugu, baina aurten oraindik sasoia ez zaigu. Oika ez dagoela, ez da? Ez da, oinikan ez da, lastima. Kasu honetan ikusten diotan ogixi horra batzuekin. Bai, ogixi horra batzuekin eta hola xenparatuko dugu den handien Paisatzi, jendiak hau dena da frutazko... Hasi eta fruta egun. Bai, fruta bakarrikan, bai. Horain paratuko ditugu, hemen ogixi horrak. Holaxe. Maien paratzeko. Holaxe. Hau ja zanen zen prest jateitzeko. Kexula berukin, usua bero-bero. Bueno, Pakita, sukaldetik maira, ez da? Bai. Elutxako jatetxean zer eskaintzen duzu? Donat hurbiltzen denak, zer du aukeran, jateko eta? Bueno, hemen sasoiko gauzak egiten ditugu, negu partean egiten dugu hilar gorriak, eltzariak, erraten dugun bezala, garbantzuk edo... Kutsarazko platera. Bere sakramentu guziekin, ez da? Denakin. Eta gero baita ere esaten da berdura menestra, sasoiekoa, karduak, alkatxofak edo... Bueno, segun ze berdura den sasoikoa, egiten du baita ere, entxaladak, epelak, batzutan egiten dugu atian aragiakin edo gazta, hauntzan gaztakin edo, bueno, segun zer dagon erabera, oilaskoakin edo, bueno, Kutsarakin nahi ez duenak edo nahi duena zerbait ere bizkot horrelako ensalada freskotasun bat nahi balibudu, ensalada aukera baduzula. Bai, eta esparagoa frituk egiten ditugu, klase desberdinakoak, eta gero, beira, arraia esaten dugu, astero-asterokoa, baita ere, segun ze nik ikasi nuen bezala nire erarat, legatza xaltxan egiten dut, jendia gustatzen zaio pila bat, edo bestela asteetan zezaten den, lubina, dorada, egiten dugu baitare. Eta gero, ondotikan, redondo xaltxan, bildoskia, baserriko jaskoak erretzen ditugu baitare. Zuek erabiltzen duzuen bildotxa, oilaskoa dena baserritako dira, ez da? Bai, baserrikoa gara eta bertako gauza, bai.
ez daki saiatzen gara. Kalitatezko produktu direla, Nafarroko produktua. Bai, bertakoa. Horretan saiatzen zatela behintzat, bai, saiatu bertako hobena gauzak, eskaintzen eta alita gehiena, bai. Hori kartan, ez da, duzu? Bai. Eguneroko menu ere? Izaten da, egunerokoa, izaten da eltzari bat, ilargorriak, entsaladak, gauza horieti denatikan, eta bizpairu gauza lehenbiziko eta bigarrenoko izaiteko, bueno, otordu arronta jende langileantzako eta denantzako. Eta gero etxeko postreak, ez da? Etxeko postria, baita. Denak itximindakoak, denak, zuk prestatutakoak? Bai. Iten ditugu arroz esniak, flanak, gaztambra baita ere, hemengo esniakin, samingoixo ere bai, gazta zaten da, momentoko gauzak. Sagarra dielikan sagartarta, gero ere aukeran, bokadilloak? Bai. Bokadilloak, sandwichak, hamburguesak, baita ere. Eta denak berezitasun batekin, ez da? Bai, zertikan ekartzen ditugu okindegi batetikan. Ogila, erabiltzeko hori. Eduna momentuan egiten da deus ere bi minutoz egina prest zaten direnak. Zuek sartzen duzu labian, eta bero-berua ateratzen duzu, bai. Dire ogi espresa dire. Hori da, ez dela industrial moduan sartzen diren ogi hori, baizik eta okindegikoak. Etxe berezi bat, eta ekartzen digute hori, momentu egiten dena prestan egina dena, eta 2 minuto behar du labia berua, labia berezia dugu, eta horretan egiten da, momentu egiten dire, eta agiz goxuak ateitzen dira. Bokatak eta denak, ateratzen dituzten guziak, dena ogi beruekin eta ogi kuruizka horrekin, ez da? Hoixen da. Haizu, segurezkire, eta dudan ez du jartzen, ikarri honak izaten direla. Ni pentsatzen dut. Pakita, probatuko dugu? Bai. Zure usua? Bai. Hala. Haizu, zen olako itxure jartzen zu lorikin eta, Bai, falta ditugu onjuak eta onjuan ordez lori eparatu ditugu gaur, hola zubertu da. Ze ongi, ze majo. Zuk nola zerbitzatzen duzun, zuk egin, afera, bai? Urte pile bat? Bai. Prestatzen usuak? Altxe da. Eta gero ere, aiztin komentatu duguna, ez da? Aurtengo pandemia egoera horrekin eta zuek jasan duzuela usua prestatuz eta usua salduz potetan sartuta, eta hemen erabili dugun formula magistrala eratin alda, edo behintzat era horretan, gaur prestatu dugun era horretan saltzen dituzuela potetan, ez da? Bai, berdina da. Ez du deus ere lanarikan hori da, bero-beruen ateitzen dena, berotu, eta ez du deus ere bertzerik. Hori nola berotuko genuke? Hori kaxula batian paratu, eta poliki inberda berotu. Lehenbiziko beti begira, oza, petxua paratuz beti begira, eta gero buelta eman, eta poliki, eten da tapatua, barrena berotzeko, baina 10 minutoz bero-berua dago. Ja pres dago, ez da? Eta pres dago jateko. Zupakita, zuk ez duzu probatu? Bai. Ni zuri lagun egiteko. Zu niri zerbitu eta zuk ez probatu? Ez, nik ere janen dozurek ematea. Eta unen lagungarri? Ardua. Nafarroko ardo bat? Nafarroko ardo bat, goxua, aurten ekarri digute hau, mimau, arrakasta hundi ezan dudumen herrian, gustatu zaiote jendiet etortzen denak erraten dute, usuakin bereziki goxua dela. Ongi geratzen da, ez da? Probatuko dugu baitare. Inurrieta. Uzpetiko ardua, ez da? Bai. Aitz aromatikoa eta ongi doakina. Doakina, eizeko... Hau nik zerbitu bizut? Bai, bale. Bueno, imerdu gorain, eguneko lanik ederra eta politana, ez da? Probatu. Probatu. Xamurra. Bai. Eta salsa ahitze ditzona. Ona? Ahitzona. Mundiala, Pakita. Ahitze ditzona, bai. Orain ulertzen du zerratik handakoazen horrelako arrakasta. Ikusi duzu zer nolako jatetxe mundiala edo atera dugun gaur, ez da? Elutsa jatetxea, Etxalarren, gaur usua prestatu dugu, baina bertzain bat gauz ere aurki ditzazkegu hemen, jatetxe honetan, topainen dugu. Plazer bat izan du zurekin hori, Pakita. Eskerrik asko.
Zuri. Eskerrik asko, nik munduko zorterik hoberena opa dizut, bai? Eskerrik asko, zuei, bai, mil esker. Zuei ere berriz ere hemen egonen gara, bertze Nafarroko janariak saio berri batean, bertze jatetxe bat ezagutzeko, gogoarekin, bitartean ungiza zaindu, eta horrengora arte, erran bezala, guregatik eta Nafarroko janarigatik, bai? Ze ongi. Aio. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.